Kaixo, Xabi. Kaixo, egunon? Zegoen. Ba, oso, ondo egia esan, elkarrizketetan beti urduritasun puntxu batekin, guztua. Esan nintzen, urduri dagoela, nik esan nio, igual nibera baina, urduriago dagoela, auskalo. Auskalo, bai. Xabi zara gabea, oiagotzuaga, beti esaten dut, zerratu gaza, zeraten oiagotzuaga, benetan berezikie daukazute, maitasun bat. Jo, zuz, eskerrik asko, Bai. ze hitz politiakin hasi gehan. Bai, oiagotzuaga beti laguntzeko prest. Zaudete, nik ezagutzen ditu dena behintzen, eta jasentu dira. Ikusi dut, elkarrizketatutako asko oiartzuarrak diala, hori bai. Jo Martin, Aritz Leonet, Kainkazagonen txokako, musu bairenen. Baina gau, Xabi daukagu, oiartzuaga ebe, garai batean, komunikazioa izaneko azea, eta zergaitik jotzen nuen komunikazioa. Zortzi urtekin edo hasi nintzen korritzen, orduan anaia zebilen, Haurtzaro atletismo taldean, oiartzunen, eta hasi nintzen seguraski bea antze bilerako, baina gero jarraitu dut, guztoa, gero eta guztoago, eta bukatu dut azkeneko urtetan entrenatzaile lanetan, adibidez Aritz Leonet hemendik pasatzen are, Haurtzaroko gure atletetako bat izan zen, eta lehengo urte arte entrenatzaile lanetan, hasi que 30 urte atletismoakin. Nolako gogoratzen dituzu pagetaile izaneko garaiaiek? Nik oso oroitzapen honak jut, 8 urtekin hasi eta nera bezaro guztia, 13, 14, 15 urte, 16 urteko garaiaiek izan zian herritik ateratzeko aitzakia, atletismoa izan zen. Txapelketak genitun, hasieran Euskal Herrian zehar, gero ja Estatu Espainiarrian eta hola, eta nik gogoratzen dut, irekiera edo bizitzan aldaketa potentetako bat atletismoak eman zian. Bez, nola ez dagoen ururi. Bai, ez, baina oso oroitzapen politiak, eta gero entrenatzaile moduan politia da ikustia 7-8, ni hasi nintzen bezala, hasten dian Benjaminak eta horiek ikustia, nola handitzen dian, eta... Entrenatzailearen kasuan, zertan kokartzea egunean, helburua da entrenatzea, baina pertsonalki zein da zure helburua. Entrenatzaile bezala, egia guk oiartzunen beti saiatu izan dira atletismoa sustatzen edo pixkat, aurrak eta animatzea kirola egitea, atletismoa ezagutzea, probatzen dute gaina atletismoak proba oso desberdinak ditu. Gu saiatzen gara txikitatik dena probatu dezatela, hor entrenatzaile bat izan genuen, nire entrenatzailea izan zena Periko, eta beak erakutsi zigun hola eta guk jarraitu genuen hola egiten. Orduan, atleta onak izatea izan daiteke helburutako bat, baina ez garrantzitsuena, gehiago zen kirola inaraztea, ondo pasatzea, elkarren artean guztua egotea. Aizkotan ni pentsatu klago, atletismoa beste kirolekin konparatuta mota asko ditu, eta beti pentsatu eta txikiak egiten igual gehiagizkoa dela beste probak erakustea. Baina ni pentsatzen dut hori beraiek asko aberastuko dietet. Azkenean oso kompletua da, eta zuk txikilekin gaina ez dituzu planteatzen disiplina horietako bakoitza ez da ikasi berreko edo gehiago da jolasak dira, jaurtiketa da jolas bat behientzat, eta salto itia, eta salto iruko hitza, eta esprinak, eta behaiek korrika pasatzen dute eta saltoka pasatzen dute eguna. Orduan, da jolasten jarraitzeko modu bat, baina pixkanaka atletismo munduan sartzen. Kontziente dira hasieratik zer den atletismoa.
Batzuk bai, igual gurasuak izan dialako lehenago atletak edo gertuko norbait, edo beste asko seguraski ez. Lagunak animatzen dira, behaiek lagunakin batea, ezakite oso ongi zertan dabiltzan, bino konturatzen dianeako oso ondo pasatzen dute eta gustatzen zaie egiten dutena. Orduan ja, hasten dira gehiago atletak sentitzen. Zuk ere ikusiko zera eguberan, zoitxikia zinenean jokabide batzutan edo, ez? Bai, eta bueno, gaina irakasleare banaz, eta orduan, hor nabil, entrenatzaile, irakasle, askotan aurrak berdinak dira, batian eta bestian, eta bai, noski gogoratzen dut ni nola hasi nintzen 8 urtekin, nolakoan nintzen ni baita ere aurra nintzenean, eta bueno, ikusten duzu ikasle batzuk identifikatuta sentitzen zea behaiekin edo. Zer eman dizu komikak? Eman dit asko, eman dizkit lagun asko, bueno, bere garaian neska lagunen bat edo baitare, eta, bueno, gero kuadrilla bat, azkenean guk anoetan Aritz Leonetek adibidez, talde berdina dugu, ekipo berdinean entrenatzen dugu, hoi ja kasi familia da guretzat, eta gaur egun ja konpetitzen eta ez nabilela, eta korritea juten aztenean igual beste zerbait da ematen ditena, gehiago da, desahogatzeko edo fiskate eguneroko lan horietatik eta deskonektatzeko modu bat. Bai. Irakaslea hori bazera ahultzeago, ne? Bai. Zer irakasten duzu? Ni LH-ko lehen hezkuntzako tutorianaz, orduan denetik. Matematika lengua tokatzea da, Ematen dugu lengua euskera. Ez dugu ematen guk ikastolan behintzat ingelesa, ze badute bere irakasle espezialista, eta musika. Musikako irakasle espezialista bat dugu baitare. Orduan, gainontzeko guztia lehen hezkuntzan ematen dugu tutoriak. Zergatik magisteritza. Nik, hori uste dut oso arginakala irakasle izan nahi nula, edo behintzat aurrekin edo lan nahi nula, igual hasieran gehiago kiroletik, bezakit IBF edo magisteritza, kirol magisteritza edo nahi nuen. Ezeketa fizikoa. Bai, bino gero aldatu nun, ezakite azkeneko momentuan edo, eta pentsatu nun ez orokorrago edo zen klase mota edo eman nahi nula, eta orduan magisteritza lehen hezkuntzakoa ikasi nun. Irakasle lanak ere asko aberraztuko duzu ez. Bai, ikaragarri. Bai. Beak eta. Bai, da, eske egunero da abentura bat, ez da bate lan, bueno, badu bere rutina, ez dakit ordutegiak diala eta hola, bino bestela, 20-22 haur dituzu gelan, eta bakoitza da desberdina, eta bakoitzari atenditu behar diozu, beak berdun modu hortan, orduan egunero, ez dakizu ze pasako den gelan, eta netzat egunero eukitziak, ez dakit sorpresa edo puntu hori ikaragarria da. Eta nebekin ditui, horrek atentzioa, gela bateko tutorea izan da, askotak ezinezkoa da atentzio. Pertsonala ematea bere osotasunean. Erabat ados. Egia da, modu askotan lan egin daiteke irakasle bezala, denari berdina eskainiz edo alden neurrian bakoitzari behar duena, bino nik uste dut ezinezkoa dela, nik ados zurekin, 22 bakoitzari behar duena ematea, hortako berko genuke, izan berko genuke irakasle gehiago, eta berko genuke denbora eta baliabide gehiago. Untzunela eta sentituko duzue agolo horretan, ez? Bai. Egia da horre... Baina, aldatzen dijuan, nik uste dut irakaskuntzare beti aldatzen den zerbait da, baina azkeneko urte hauetan nik uste dut badaudela hor metodologia berri batzuk, edo gauzak beste modu batea egiten saiatzen ari gehala, eta horrek igual eskaintzen dizu aukera gehiago, atenditzeko bakoitza, ez? Sabe, filosofia. Zergatik. Filosofia zergatik.
nik uste betidanik izan naz oso, ezakit, mutil edo kuriosua edo jakin mina handikoa, beti gauzak zalantzan jartzen, galdetzen eta hola ibili izanaz, ez dakit horren ondorioz edo irakaskuntzak erabat asetu ez edo, eta, bueno, nabil pixkat beste, ezakit, esparru batzuk edo probatzen, haur filosofiakin gustuan nabil, hasi naz filosofiako karrera ikasten, bueno, bilaketan, guandikan bilaketan. Guaina izea ikasten. Oain, lehen urtean hasi nintzen filosofia ikasten. Eta nola konpaginatzen dezu dena esan? Bueno, poliki, karo, nik ez dut ikasturte oso bat hartu, normalian ikasiak 10 irakasgai egiten baina uste, nik erdila eta azterketak prestatuta, klasea ezin dut jun, orduan azterketak prestatu eta beste modu batean. Bueno, hori beteko dizu pertsonaloki. Bai. Momentuz behintzat oso gustuan nabil. Ze ogainkoz, gero igual aldatzen dezu, baina ogainkoz zer da filosofia zuretzat. Niretzat da etengabeko bilaketa bat, gauzak ulertu nahia, konforme ez zauden hortan, ze izan daiteke zure bizitzakin edo, denakine ados, konforme, lasai egotia, eta orduan igual jende horrek beharrik ez du sentituko. Nik badut, jarrera kritiko hoi edo gauzak aldatu nahia, edo gauzak hobetu nahia, ulertu nahia, eta horrek netzat hoi da filosofia. Irakurri dezu El Mundo de Sofia. Irakurri nun, ja bada auto de xente bai. Filosofikoa den. Bai, eta gaina oso liburu egokia da pixkat hasteko mundu hortan, ze pixkat garai desberdinetako pentsalariak eta azaltzen ditu. Gauza bat, beti esan dut gauza bat. Aioga zula ikatuk, agotu nun, pebitzen gainuk, hartu nun esaldi hau, eta ados naho, eta iruditzen zain filosofikoa dela. Munduko eta bizitzako gauza guztiak zentzu bat dakatela. Zer egitzen duzu horren mugua? Bai, zentzu bat izango du, beste kontu bada guk ulertzia, guk ezagutzia edo noizbait ezagutzea iritsi ahal izatea, ez? Baina, hori da lehen aipatzen nun jarrera filosofiko edo hoi, ez? Pixkate sakonago edo askotan axaleko ideiekin edo pentsamenduakin eta bizigea gauzak gehiegi kuestionatu gabe. Eta nik uste jarrera filosofikoa badela, nire aurrek ikasleak esaten dute itsaso bat bezala dela, ez? Eta bizigela itsasertzian, bino komeni dela batzutan barrura sartzea, urrazpira sartzea eta bilatzea eta... Nuko ez nuke elokabiziko eta bukatu nahi, badakitatzea ez da sobrina, ez da kasula alako bola magiko du, baina irakaslea izan da, entrenatzailea ere eta filosofia ikasten, nola ikusten duzu zure burua hemendik urte batzuta. Hemendik urte batzuta, egia esan ez zait gustatzen denboran gehiegi aurreatzea, baina segurazki irakasle, ez dakit gaur egungo leku eta zen modu berdina, baina bai irakasle, igual filosofiatik gertuago, hoi bai, karrera bukatzen badut behintzate, igual hurbilduko naz gehiago filosofia klasiak ematea edo ez dakit. Eta gero, mila gauzetan, ze horietaz aparte, proiektu askotan ibili izan naz beti, eta imaginatzen dut nire burua, berdin. Nahiko. Bueno, mila. Zuri, Juliani. Etortzagatzen eta mila esker. Nik eskertzen dizut zuri, sorpresa handi bat izan zen, elkarrezketatu nahi horieta, eta oso guztu handu naz. Bilaliko diego, guzu handiga, guba ikusilei. Bialiko jogu. Agur. Aio.